Egunon eta ongi etorri maiatzaren 30ko irratsaio honetara. Beste behin gure herriko eta eskolako kontuenei berri emango asmoz. Gogotsu gerturatu gara gure estudiora. Bimila hogeita bost honetako 18. irratsaioa dugu, hauxe eta ohiko moduan. Gaur ere, hemen gara egunari ukitu berezia eman nahian. Soinu teknikari lanetan, June eta mikrofonoaren beste aldean, gu biok, Unas eta Erik gaituzue. Goizeko 10:05 dira, eta gaurkoan ere ezazutari lanak egiteko asmotan. Eskolan ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 6. mailako 5 taldeko ikasle hain zuzen ere. Egunon neska mutilak, nortzuk etorri zarete gaurkoan? Kaixo, gu, Gorka, Derek, Julen Domínguez, Ane García, Alba, Joel, Leire, Maren, Unas eta Erik gara. Jada maiatza bukatzear dago, eta gaur bereziki bero dugu. Datorren astean goizez hasiko gara eta badakizu horrek zer esan nahi duen? Uda irristear dagola. Asteburuan zen nolako giroia izan dugun jakin nahi badezue entzun ondo Dereki. Berak emango badit digu gure honen berri. Kaixo entzule guztioi, ni Derek naiz eta gaurko eta asteburu honetako eguraldia kontatuko dizuet. Gaur maiatzaren 30an 35 gradu inguru egingo ditu. Temperatura minimoa 16 gradukoa izango da eta maksimoa 28 gradukoa. Egun eguzkitsua izango dugu. Larunbatean temperatura maksimoa 22 gradukoa izango da eta minimoa 15 gradukoa. Igandean berriz 14 gradu eta 20 gradu arteko temperatura izango dugu. Eta gaur jangelan zer dugu bazkaltzeko? Marenek gaurko jangelako menuaren berri emango digu. Aurrera! Gaur hau dago bazkaltzeko. Lilistak barazkiekin, txahal eskalopea eta postrerako fruta. Honekin guztioi! Barre pixka bat egin nahi duzue? Bagorka txiste batzuk kontatuko dizuegu. Aurrera! Zein izena dute Txinako 3 pertsona pobrenek?
txinlu, txinagua eta txingaz. Bi, kartzelara iritsi berria den baten galdetzen dio beste bati. Eta zuk zergatik zaude hemen? Ez didatelako ateratzen uzten. Ume batek amari. Ama, Halloween Real Madrileko jokalari batetaz mozorrotu nahi dut. Baina seme, Halloween beldurra emateko da, ez pena emateko. Eskerrik asko txisteengatik Gorka. Orain, Joelek asmakizun pare bat botako dizkigu. Adio eta ekin buruari. Besteak baino txikiagoa izan arren, inor baino gehiago altxatzen da motibatua eta pozik baldin badago. Zer da? Besteak baino txikiagoa izan arren, inor baino gehiago altxatzen da motibatua eta pozik baldin badago. Zer da? Zein tresna sartzen da gure gorputzean eta likidoa uzten du? Zein tresna sartzen da gure gorputzean eta likidoa uzten du? Jarraitzeko guazen albisteak entzutera. Zer gertatzen da gure inguruan? Bat, Madril etorbideko parkeko bizilagunek protesta egin dute. Ostatu bat etorkinentzako zentro bat bilakatzeagatik. Lege iruzurra dela diote. Bi, Nafarroak taxiaren legea aldatuko du. Lizentziaren tituluarek beste gidari batek babesa izan dezaten. Baina eskaintza Euskadin legeak ez du baimentzek eta ez da sektorearen aldarrikapena. 3. Ofiziala da. Xabi Alonso Real Madrileko entrenatzaile berria da eta Carlo Ancelotti Brasilekoa. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki.
Segidan, asteburuko agendaren berri emango digute. Kaixo, haren naiz eta asteburuko agenda kontatuko dizuet. Zaretako festak maiatzaren 27an hasi ziren eta ekainak 2an bukatzen dira. Bertan daude gauza batzuk kontatuko dizkizuet. Haur jolasak, pintxopotea, buru handiak, kontzertuak, ongi etorria Teresa Sorginari, zentzuzkoa eta abar. Hori izan da dena, espero dut joatea, eta primeran pasatzea, gozatu! Gera lantzen ari garen proiektuaren berri emango digu. Leire, aurrera! Kaixo, ni Leire naiz. Gaur ingurunen egiten ari garena kontatuko dizuet. Ingurunen giza gorputza lantzen ari gara. Lehenengo bizi funtzioen testu bat irakurri genuen. Hori irakurrita eskemakaz egiten hasi ginen. Bere informazio guztia laburtutaz jarri. Ondoren nutrizio funtzioen aparatuetan sartu ginen. Nutrizio funtzioan aparatu hauek daude. Digestio aparatua, arnaz aparatua, zirkulazio aparatua eta iraitz aparatua. Gure irakasleak, ebak, horri batzuk uzten zizkigun aparatuen informazioari buruzkoak. Eta horrekin eskemak egiten hasi ginen. Orain plastikan talde bakoitzari aparatu bat tokatu zaio eta maketa batzuk egiten ari gara. Aparatu bakoitzarekin. Guazen amaika bizitza zukutu. Bizitza zukutu. Baina gelan, beste gauza batzuk ere egiten ari gara. Kontatu dizkiguzu, Alba? Matematikan luzera eta zalera ematen ari gara. Ingurunen giza gorputza ematen ari gara. Eta azterketa asko eduki ditugu. Plastikan giza gorputzari buruz maketak egin ditugu. Orain bosteko gelako grabaketa bat daukagu. Ondo egingo dute? Nik uste dut baietz. Bai, badakizute ze da nire letra gogotsuena. Zurea zein da? Nirea nire izena bezala. Iruleko honetan mozgarri mailakoak bela egitera joan gara, Donostiako Kontxako hondartzara. Lehenengo klasea eskolako gimnasioan egin genuen eta azalpenak eman zizkiguten bela itsasontziaren inguruan. Horretaz aparte marrazki batzuk egin genituen bere zatiei buruz. Masta, bela, lema, eskota, fokeko eskota, ezpeleta, bela nagusia, hortza, kroskoa eta fokea. Teoria ikasi eta gero maiatzaren 9an
lehenengo irteera egingo genuen. Topo hartu eta Donostiara joan ginen. Eguraldia ez zen oso ona izan eta ez zen haize askorrik egon. Hale ere oso ondo pasatu genuen, baina ez ginen busti. Guk urretara salto egin nahi genuen eta ziguten utzi. Arropa aldatu eta gero 11:00 jan eta berriro ere topoaren bila joan ginen, eskolara bueltatzeko. Ordu bata baino lehen heldu ginen eta eskolan bazkaldu genuen. Bigarren irtera 22an egin genuen, 2 aste geroago. Oraingo honetan eguraldia hobeto eta haize biziagoa izan genuen. Jasontzia gehiago mugitu zen, baina berriro ere oso gutxi busti ginen. Eta ez zen inor uretara erori. 11:00 jan eta eskolara. Oso egun polita izan dira, guretzat eta primeran pasatu dugu. Berriro uretako irtera bat egiteko irikitan gaude. Wow, ze ondo! Zuk nola egingo zenuke? Nik bela, ja joan ginen, 5. mailan, lehen urtean, eta primeran pasatu genuen, baina pixkat batzuk mareatu egin ziren. Bai, ni potaka! Bai. Bueno, orain zein datorunaz? Orain, 3A gerako beste grabaketa bat daukagu. 3. akoak buruak alde batera utzi eta ingeleseko klasean hainbat ideia proposatu dizkigute elkarren artean tratu onak bultzatzeko eskolan. Ideia hauek bai irakasleei eta baita ere ikasleei zuzendutakoak dira. Eta ideia hauen helburua da gure artean tratu onak bultzatzea eta liskarrak eta arazoak ditugunean elkarri minik egin gabe konpontzea. Hor, 3. akoen ideiak. Elkarren artean ondo tratatzeko ideia. Irakaslei eskatzen digu. Denoi ondo hitz egitea. Guri begira gehiago egotea. Patioan umeak zaintzea eta beraien artean hitz egiten ez egoten hainbeste. Guri laguntzea adibidez erortzen garenean. Ondo portzatzen guretiki. Gure buruari eskatzen diogu. Bestean ondo tratatzea, beraiek gu ondo tratatzeko. Beste gauzetan ez sartzea. Besteen gauzetan ez sartzea. Elkarri burlarik ez egitea. Gora tratu gora! Gora tratu gora! Oso ondo iruditzen zait. Bai, jendea ondo tratatu behar da. Bai, ere sentimentu daukate. Bai. Bueno, eta... Orain, musika honekin jakizute zeren ordua da, ezta? Pertsonai eskutuaren ordua da, eta Julenek piste batzuk botako dizkigu. Guazen jolastera. Lehenengo pista, futbolaria da. 2. pista, Betisean jokatzen du. 3. pista, 25 urte ditu. 4. pista, ezkertia da. 5. pista, bere izena A letraz hasten da. 6. pista, Brasildarra da. 7. pista, 7 zenbakia darama.
nor edo nortzuk ote dira. Jarraian aurreko asteko pertsonei eskutuaren asmatzaileak nor den jakingo dugu. Goazen kutxaren bila. Aurreko asteko erantzun zuzena zen bulego! Hemen daukagu. Bai, asmatu du. LH6A Joel Enrique. Gero etorri zure premioen bila. Zorionak. Bakarrik paper bakarra zegoen, Unas? Bai. Zaila jarri zuten, lauzekoek. Oso. Guazen amaika. Bizitza zukutu. Bizitza zukutu. Gure arteko festa bezalako orkesta. Dantza eternalean, etxean zein kalean. Elkar bana dezagun, gaur gure pozalagun. Batera lauta egun. Bizitzaren maitale, dantza eta kantuntzale. Zuekin itxuan harmonia zoruntu. Maitasuna partekatzen, laguntasuna loratzen. Euskara. Gogoratu irrati gelaren atarian kutxa berdea dugula eta atsedenaldi garaian zuen erantzunak bertan utzi ditzazke zuela. Astero opari politak ditugu eta animatu zaitezte parte hartzera. Azen, zure alboan. Azen, denak zokoan. Irazen, bizipenak ahoan. Lagunen altoan. Azen, bizitza gozatzeko egina dagoela. Azen, arazoak eta kezkak alde batera uzten. Irazen, mundu horretan guztiok zotago lekua. Lagunen altoan. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Bukatzeko, Albak eskolako urtebetzetzen berri emango digu. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Ekainak batean 3. mailako Salome. Ekainak 2an 3. mailako Izan. Ekainak 3an 3. mailako Ilia Martin. Ekainak 6an 1. mailako Kerman, 3. mailako Laura eta 5. mailako Oskar David. Aita mapa senideak zorion zuzera, pozak txoratzen atorniere gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako. Beno, eta konturatzeko iritsi gara irratsaio honen amaiera. Gustoko gontzarete ezazuratari lana egiten, bai? Eta zuei mila esker. Irratiaren beste aldean egon zarete guztioi. Gogoratu ostiralero goizeko 10:00 11 aldera arte 105.5 sintonian egoteaz gain YouTubeko Ezazu Irratiko kanalean ere zuzenean bagaudela. Eta irratsaioaren bat berriro entzun nahi izan gero, bertan irratsaio guztiak zintzilikatuta daudela nahi eran entzuteko. ubebikoitza, sasoeta marratxo zumaburu.eus atarian ere bagaude, noski!
asteburu ona izan dezazuela. Gora gure hizkuntza eta gora euskara! Agur!